Hei, entzuten entzuten alda, bai, entzuten da. Kaixo, everybody, zer moduz? Ostra, ataskatu inda, kamera kafe, haupa norbait ongi etorri. Zio zu, nire kameraina ataskatu, zelan bizitza, zelan sekretupean egiten ari zaren bideo jokoa, inorri esan gabe. Ni ongi, ni itzuli naiz, gustatuko litzake gaur, eta bihar ez dakit. Bihar ez dakit, algo dudan. It's me, Mario! Hello! Mauler bosizarro, ei. Kaixo, txata ez da ikusten, ke pasa txatos, hola xe. Dehundo gehi izar, zuek bai nire bizitzako izarrak. Eta ezberdin pentsatzen duena izarrai. Esango nuke ondo ikusten dela, kaixo everyone. Eta ezker, eskubi, hori ez da, ezkerra, eta eskubia, eta eskubidu, irekingu, eskubidu bidu non naugu. Kaixo berriro ere. Gaurkoan, azkeneko izartxoak, espero. Gustatuko litzateke 119 amaitzea gaur. Eta hurrengo batean slow run bat egin, eta dena amaitzi. Tik-tak erlojua, kaiolara iritzi. Eskubidu, baina zelan ebakuntza ostean. Nahiko de xente ez da txintik ere ikusten, bino ondo, oraintxe bertan ondo. Ez dut minik, atzen erreduran ez dut ezer sentitzen, bino erortzen ari daia da, eta azpitik azal berri erteten ari da. Aha. Bueno, hori probatzearen zen gaiz estaino. Mamma mia! Baina ondo eskarrik asko. Eta la ordenetan ze gertatzen zen? Poliki dijo ala. Alderantziz dijo ala. Ustut polikiago dijo ala, ez? Opa, bueltixka horiek. Bai, polikiago dijo akaso. Eta kaiolara iristaren azertzen. Enaiz horitzen oso ondo bat da normal joala besteak geldirik dagoela. Eta bestea da, eta hori izango da kaiola. Kaiola y adiós, izarroneri. Hori zen bai, kaiolara iritsi.
Bat normal dijoa, bestea motel, bestea geldirik eta bestea atzeruntz dijoa dena. Amildegia eta penduluak. Adibidez ben, dena geldi dago. Eta geldi baldin badago... Zakit merezi duen... Epa, josepa. Izarrak beste, osea, hauek besterik hartzeak. Hauek mugimenduan bai zaila direla, baina geldi. Edonork hart ditzake. Edonor nik ezik dirudienez. Aha. Aupa ibaioz ongi etorri. Gabon zar. Hau alda, azkeniko izar... Oso gaizki, Baina tira. Ikusten? Hemen alda ez beste alboan. Zeratik azten da izarra hain goian. Horra gertu beharko luke horbean, en fin. Duztu abiliziari galdu ikusten dudanez. Bat ere ez. Aurrekoan bezain txarra. Amildegia eta penduluak. Orain bai mugitzen dela. Gustagun amildegia eta penduluak edo amildegia eta doluak. Amil. Bihotza amil. Zuri ere bai. Izarrakak, hoi da bai. Amildu gabe. Etxin hor zer ikusi dut? Horra salto inleike? Hola, arroio, wey! Fedebakoak. Nork egin du apostu nire aurka? Badakitezu dela ezer esan, baina zer pentsatu duzue? Zer pentsatu duzue? Denok zure alde orain. Horratza jarraitu. Esan zion postunak. Kastebaniko bideo mariko erlojuak ere diseinatzen ditu. A2. Akumajo Drácula eta Akumajo erlojula.
Nontzen, bestaldean, akaso? Apagatuki. Gora Navarra. Ah. Ah, kolorea dela. Iristen naiz araño? Ez dut uste, ezta? Ez dut uste. Mario ez da hain abila. Lehengo tokira iritsi naizetan ondo, ezte horratzak. Horratzak non daude, horratzak. Idearik ez. Begiratu behar dut aber, hau hobek non agertzen diran, behintzat. Pilo bat ziren, Ez nituen hartu nahi. Gero kultiren nituen, ene bada. Erdian uste dut. Euneko zenbat ez du amazu askatuta oraingoz. Esango nuke... esango nuke euneko... Shit! Euneko... 80 errex. Bidatez, Katuki Navarra mordoan hasten hau zutela izenekin. Batzuetan roar, bestetan ben behar, eta gero Katuki Navarra 3 pertsona ezberdin zarete niretzat. 3 pertsona ezberdin dira, baina segun eta ze momentutan dagoen alias ezberdina erabiltzen du. Eta sare sozial ezberdinak erabiltzen ditu. Osa, pertsona berearen barruan dagoen 3 pertsonalidade izaera ezberdin dira. Ez tokatu ideiarik. Bibote duen beta aurrekoak, bai mesedez. Izarra begira non dagoen. Izten al naiz hemendik ez. Izarra non dagoen. Zitalgo zu beti dakartu hemengo pole esanguratsuena. Inglesezko pole esanguratsuena. Chibirin chin chin chirin chin chirin chibiri biri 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 chin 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 chin. Gabon. Beno, ziztu bizian goaz. Denboraren abiaduran. Denbora tolestuz. Aizera. Mamma mia. La concha. Baina azkarrago dijo, ai, ama, etxo maitia. Jokaldi bikaina. Ez nuen hainbeste itxaron nahi, eta nahiago nuen erloju azkarrago jarri. Ez nazu ulertzen. Ez didazue ulertzen, la concha de Donosti.
Hain motel zijoan, esan dudala. Ne. Hobe da, azkarrago baldin badoa. Eta laxe egin dut, ez dut inor engainatu. Eta orain, horretaz askoz azkarrago mugitzen denez, azkarrago iritsiko gara. Ez dago faiorik nire logikan. Ez dago akatsik. Oh my goodness. Akaso akatsen bat badago? Eraiko banauzu ere nazazu azkar mesedez. Hala da. Mamma mia! Akaso hau da jokoko izarrik zaiena? Akaso? Akaso enazute egin kaso? Azkenean nik maila praktikatu egin behar dut izarrak bizkorrago lortzeko. Edo halako zeo zer. Barkatuko didazue, baina hori ez dut ulertu. Akaso old el paso. Nahiko old sentitzen naiz. Nere abilezia kaskarrorekin. Beno. Bai, ezagutzen dut Old del Paso iragarkia, bai. Pinche pendejo, güey. Hau ya vacilada da, ez? Mamma mia! Hau vacilada da. Publikoak eskatu du. Ni lasai nago, baina zuek? Ez du zentzurik. Saltatu du gehiago. Ez dut game overrik izan, orain arte. Ze jartzen zuen? Game over jartzen zuen? Besterik gabe. Game over jartzen zuen, ez da? Ingelesez.
Ba, nik uste karma dela. Norbaiti esan nion, total, tic-tac erlojua pantalla erraixena da. Eta begira orain. Lander, mesedez. Berriro ere. Akats larria. Guztiz, nik egia esan ez dakit, nagi honek zer egin duen adabaki honetan. Bueno, nik nola edo ala luze batekin lortuko dut. Game overra behar nuen, game over hori behar nuen. Testu guztiak irakurtzeko beharrezkoa zen. Eta ezin didazu, kontrakorik esan. Eta benetako, soineko azpian begiratu dugu Landerren lanari eta akatsa ikusi dugu. Zugonpaz zanpatu diogu. Nola baita esatearren. Ezin dut igo horrela. Merezizan du eriotzak, guztiz merezizan du. Puntuan akaso geldirik da, eta laurdenetan mugitzen, poliki mugitzen. Terditan izango da atzeruntz mugitzen, eta laurden gutxitan behera, atzera. Ez, azkar barkatu. Laurden. Zugonpa zanpatu. Ez dut testu bat ere irakurri. Ingelesezko bat ez ezik. Da, irakurri dugun testu bakarra ingelesez zegoen. Gaur irakurri dugunaren 100% ingelesez. Ez gara euskara ehuntzen ari. Naita bota naiz, tindagizuet. Serio jarriko naiz. Benetan. Diostazuet. English run jaka bai. Ez dut ezer ikusi, ez dut ezer esan. Ez nahi serio jarriko. Zugonpa zanpatu, guztiak, estainu. Orain artean misioen izen guztiak irakurri ditut. Esan edizu, zugonp hori ingles ez dagoela baitare. Norbait ja esaten mesedez. Utzi txoralda nahitari, haizu. Utzi txoralda nahitari eta hasi jolasten dakizun bezala. Toki berean. Toki berean. Zango nuke, akaso,
akaso joystickaren zehaztasun falta izan daitekela. Ai, amatxo maitia. Zenbat aldiz hil naiz ordea pantalla hontan. Azkena jolastu nuen aldian, azkeneko aldiz 120 lortu nituen aldian, ez nintzen behin ere hil, pantalla hontan. Behin ere ez, Eta orain zer, tartaroan, gaitasun faltak. Super Marioko harritzarra, hori da. Hene bada. Kamera honekin uste nun paredera itxatxitaz zegoen salto bat zela. Erlojoa errezadako bazularen parean. Txoin. Biluztu egin behar dut. YOLO. Begidun pareta hori da. Eriotzik ez. Eriotzik ez. Hau etzen, baina balio dit. Barra mugikorretan saltoka. Bai, guztiz. Wow, ez zinezkoa da. Hau ez zinezkoa da. Bizkorrean jarri dut eta... Bizkorrean, que va rápido. Ez dut arropa nahikoa kendu. Ez dut arropa nahikoa kendu.
Hau ez da sikiera nire azken forma. Kamera zailtxo, hola, Kamera zailtxo. Ezin dut. Salduta gaude. Salduta nago. Igual atzeruntza juten baldin bada, erraxago da. Bai. Bakizu zer gertatu zitzaidan aurrekoan. Arazo batengatik deitu zidaten lanean. Ez du zer ikusirik honekin, Arazo batengatik. Bai, baina igual martxan atzerun egin daiteke. Egingarria izan daiteke. Ba, total, deitzen date telefono, ez da esate date, jo, pues, daukagun... Bai, ama. Aplikazioa hau edo ez dakiz zertzen, ez di joa eta baki zer, jo, eta behiratzen dut eta berze gertatzen zaio, eta esaten dut, hemendik egin dezakedan bakarra da remotoki berra biarazi zerbitzaria, eta ezer gutxi gehiago. Saiatu gaitezke zerbitzaria berra biarazten eta ber funtzionatzen duen zer demontre. Eta esatea, jo, pues, itzali behar ditugu ordenagailuak hortarako. Eta esatea, ez duzute zertan, argi eta garbi esaten diet, ez duzute ezer itzali behar, jarraitu dezakezute lanean normal, baina funtzionalitate honek ez dizue... Ez da jungo, ez du funtzionatuko. Beste guztia egin dezakezute lasai askoan. Eta 10 minutu barru edo, funtzionalitate hori probatu berriro, ze serbidorea berra biratzea egongo da eta kitxo. 10 minututan servidora begiratzen dut berriz, martxan dago eta suposatzen dut dena funtzionatzen ari dela, ondo. Ez diate deitu, así que perfecto. Handik 20 minutora, ja 20 minutura, ja 30 minutu berandugo, deitzen didate, ea beraien postutara itzuli daitezken. Osea, jendea zegon postutik kanpo. Jendea, berrabiarazterakoan zera, hautatuzun, ez dakit, ofizinatik atetzea, o... Behintzat, beraien postuetatik kanpo, gelditza, osea, iserita egon beharrean, altxa egin ziren, nere esperoan. Eta egon ziren 20 minuto ezer egin gabe, ez dakit zergatik. Edo ezin aukera aprobetxatu behar da kafetxo bat hartzeko. Souzi borrateko honetan itzali eta piztu, beti da itzali eta piztu. Uf. Zuonpa hor dago.
Hemen eriotxa. Hemen dator. Josus. Eta... Ibai oso kondo daki. Eta holaxe. Servidore bat berra bidazi duenelako jendea... Ez dakit. Ez dakit non zegoen. Podemos sentarnos ya, esaten dit. Telefonoaren beste aldetik. Eta ni, bueno, ez dakit. Intentadlo, a ver. Oraindik erori baiet. Apustuak erortzen naiz edo ez. Gaina musika hau bonus musika da, ez dut gustatzen. Ez. Eskerrik asko. Enefa da, zuompa. Ez egon izarra askotxo, ez? Aukera egongo da ehun izarrak geldirik hartzeko? Atzeruntza juten dabiltzala, akaso? Hortu dugu... Kaiolara iritsi. Ai... Ju. Hau egin behar bada, bakarrik. Ai... Zenba denbora eramat? Ze berez. Ordu bat behar izaten ari naiz pantalla guztietarako. Eta hau pasatzitekeen ordu laurdentxo batean. Baina mankeatu dut Kristorenak eta bi. Berrogeita bi minuto. Uf. Berrogeita bi minutu, biri. Uf, zentago orain, Kamara.
Ez dituzti igotzen pendulua zegolako. Erori egin da. Harrizko eskua. Ez dituzten tanpatzen ere. Eta hemendik zer? Hemendik zer, nora joan naiteke mesedez, norbaitek esango balit. Kamara bikaina. Bai, honen arte nire lagun honena, kamera. Argazki gintzan sarteko modukoa. Hor goian gehiago dago. Igual nere burua akatu dut. Hau eginez. Nere amaiera da. Hau. Ezagit beste tokirik dagoen, kenduta bi horiek. Gorri guztiak hartu ditut. Horre ez dago ezer. Oso parkur gogorra egiten saiatu zara, bai, baina ze beste aukera dut. Ez dut beste aukerarik. Parkour. A ber, alienazioa edo alineazioa. Igual hemen. Igual hemen digo bai. Oh! Hor gora ere ezin naiteke igo. Dago tokirik hemen parkurriteko. Ei. Irakurtzen da bakoitzan The Officeko kapitulu tortzen ez burura. Parkur! Hemen salto bikoitzarekin nahiko ez?
10 gehiago. Hamar gehiago. Hemen 3 besterik ez ziren. Baina beste txampon guztian ondo ezta. Jesus Christ, hemen bat utzi duta. Hori enuen nahi. Nondik atera da trebezia hau benetan biluztea da sekretua. Bai, eta ez nago guztiz biluzik, Mamma mia! Norbait. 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 Please. Eskua biluzti ditu eta hori da garrantzitsua. Ez que kamera hau nago okerrago. Ai, amatxo maitia. Mamma mia! Bai, erlojua geldirik, errexago da. Beintza dena lortzeko, ez? Ozein falta zait. Kaixo kakuso. Ez galdetu zer da daramadan jantzita, mesedez. Ondo, eta zu? Zelan kurtso hasiera. Ai. Kuriosoa, alde batzutan distantzia nahikoa dela, hori egiteko, salto hori egiteko, eta bestetan ez. Joder. Marioen kontrolatxo. Eta buelta ziztrin hauek. Fondo entziko zitu entzuten ongo naiz Fortnitera jokatzen dudan bitartean. Bikain. Fortnite eri eman diozu orain, Tau? Asko gustatzen zait, posten, Zure jokoa aurkitu duzula. Nik Mario maite nuen, baina oraintxe bertan ez dakit zer esan. Ia naiz plata eta ez dut asko jokatu. Bikain? Río de Plata.
Zagit, zer egiten ari naizen sikiera. Ai, amatxo maitia. Sentitzen duten, ere retrogaimin botereak ez dira itzuli. Izango da atzen asuntoa. Atzak ez didate molestatzen. Egia da ez dudala sentitzen, atzen inguruan. Osa, atzen justo erreta daukan toki hortan ez du sentitzen, bino ontara jolasteko ez dut behar. Bueno, akaso bai. Eta nere burua engainatzen ari naiz. Beno, hain dator okerrena. Hemengo salto hau. Bai, apurtu egin gaituzte. Atzo bi egun daramatzat, zaiatuko naiz horrela. Bi egun daramatzat gauetan Zer Strikera jolasten, bi eguntxo, eta sekulako palizak eman dizkidate. No! Txo ondatu da. Gaizki funtzionatzen du, ez da beste aldera dijoala, gaizki funtzionatzen du. Gaizki dabil. Ni pentsatzen una atera juten zela aldez kontrako aldera. Akatu naute, ez ni nago akatua. Ni naiz akatu da dagona, doble Maulerren azkena iritsi da. Akatu no, de amor. ¿Sí? De amor. No habla de amor. Acabado por amor. Es. Acabado de limpieza en seco. Vaya ma. Mario idazten da, bai. Hori ere, begi gaiztoa ez duen ezagutzen. Maite dut hori, begi gaiztoa. Begi gaiztoa baita, maite nagoen bakarraka, honi maldeo josa beti deitu diot, ez nekien nola deitu. Begi gaiztoa, atsegin dut, begi gaiztoa. Bueno, ez dut atsegin minot, terminologia bezala, atsegin dut. Naiz erori, Josu Kristok nahi izan ez duelako. Begi gaizto eta escuchar. No me gusta escuchar. No te quiero escuchar. Begizkoa. Begi gaiztoa gehiago atsegin dut. Parkulatza egin behar izan dut.
Kriston dantza. Beno, txikito. Zorten emateko ez da, begizko botako dizut maitea. Alakoxea izan zen nire patua. Bueno. Bueno. Zarain lurrera hori. Hor goian bat dago zerbait. Hor ez, dirudi. Eta hemen, salto, bikaina. Pede saltoa gehiago. Bueno, txikito, geldituko altzera. Ez dut arriskatu nahi. Ez dut arriskatu nahi. Igual, begi gaiztoak entzeko horrekin gelditu da, Arriskatzeko unea iritsi da. Konfusioa izan zen. Konfusio inventó la confusión. Hori egin zidaten bai. Ni konfunditzearren. Baina orain begira. Bi akatu ditut, plata bi mailara igoko naiz. Anti-Gamer Pro. Gamerra izan nahi duzuta. Zesan anti-gamer zerala. Laro gehieta emezortzi. Eta orain erori baiet. Joe... Beldurra pasa dut hor. Egun txampon bildu dituzu. Mariok gazteluko boterea bereganatzen du. Partida gorde nahi duzu? Bai! Enaiz izango txarra naizelako orain lehenez bezain beste. Animo DM. Dena ikasten da. Dena ikasten da. Beno, posten nau. Toki hortara itzuli behar ez izateak. Zenba denbora azkenean, txoraldana egiten, toki batetik bestera. Txoraldin. All the txoralds. Bazen garaia, Hemen testurik ez da, ezta? Azkenik abesti berria, agian. Ostadarra ontzian zeharkatuz, ostadar bidea. Ez. La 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 la. Abesti berria alarria. Zelan Dudley.
Ez dakit, divertigarria iruditzen ari zait, ni gehiago Street Fighter Laun Chun-Li gehiago guztan zitzaidan, baina Chun-Li asko guztan zitzaidan, esan nahi nuen, baina ez nuen, ez dakit, ez dit erakartzen zuzenean top tier bat erabiltzeak. Eta Dudley ez dakit, gustatu zait kontzeptua, baina naiz gai presioa egiteko. Ez naiz gai, ez dakit ze konbo dituen, ez dut begiratu ez dut begiratu ze konbo dituen, iruditzen zait jokatu dudan batzuekin oso zaila, batzuen aurka, oso zaila dela zerbait egitea. Jolastut ken batzuen aurka, eta urien batzuen aurka dituztela botoi batzuk superonak, eta iruditzen zait Dudleyk ez daukala aukera hundirik beraiei kontra egiteko. Kondenatua nago. Eta holaxe, pixkat ikasten, pixkat neurria hartzen, bere erasoei, baditu, ez dakit, botoi pare bat nahiko onak, faiatzen du batez ere azpian. Osea, gehiegi saltatzen ari nahi. Zer ez nahi pertsonaien arteko oreka nahiko broma da. Sakatu start, behintzat jartzen du, behin mober horratzean, dena gaizki. Zer Striken pertsonaien arteko oreka nahiko broma da, bai, egia esan, Garou jolastuta, Garou iruditzen zait askoz ere orekatuagoa. Garou iruditzen zait pertsonaia gehienak, osea, ontzeko maila daukatela, bai egia da, Jenet eta nola beste tipa handi hau, ez eta ateratzen orain, militarra, Robin? Ez da Robin. Batzutan pertsona desegoki hautatzen dut nahi gabe eta gehiago irabazi. Eta kenduta ez, pixkat bi horiek direla bastante potente, Robin. Bueno, a ver. Horiek alde batera utzita, besteak nahiko orekatua daude, osea ez dago bat esatu duzula super gaizki. Maila gorenean, Tizok dauka bug bat, eta erabiltzen baldin badakizu, baina hori kenduta. Haze perspektiba kontu bat zen. Sexiak esan nahi zenuen. Azesku sexiak, kerrik asko. Saiatzen naiz. Sexy izaten, ez. Esk us exiak. Sek. Sak. Eskusak. Orain oruntza da. Zergatik dago kamera hemen. Bazoaz ja? Ose, ja pasa duzu Fortnite? Ja zera Fortniteko erregina eta bazoaz?
Pues gero arte arkakuso. Eta holaxe, azkenean birritan bakarrik jolastut online Third Strikera, eta badakizu, dago jende bat super ona, eta ezin da gauza handirik egin hauen aurka. Baina orokorrean ondo, ez dakit, aurkitu duan jendea jolastu du maila pixkat erakusten saiatzen badakizu, ez? Jolastu dutela ondo, baina saiatzen dire zu harrapatzen une oro estrategia berdinekin ikastarazteko, kasu honetan ni ikastarazteko nola defendatu eraso jakin batzuen aurka, ez? Ostra, lageoak. Herriko tabernan. Hor erortarazten baninduen. Kamera ziztrin hau. Ziztrin. Here we go. Eta holaxe, oraindik ez dakidala jolasten, ez dut konborik begiratu. Bueno, konbo edo B&B bakizu, ez? Hau da, konbo ostarra ontzian zeharkatuz. Ze hartu dut, zeruko etxe handia. Vale. Ontzia da, bale, bakizu ontzi den. Ezkerreruntz, bai? Igual bai. Igual bai. Zer da ez dakizuna? Ezkerreruntzen edo esan dizudana. Jende hautzen da. Jende bat badago ez dena saiatzen zure gainetik pasatzen, ezkerreruntzen. BNB bai. Noski bai. Ba hori, ez ditut begiratu, ez dut ikusi zer egin dezakeen, benetan, besterik gabe, iruditu zait, pertsonaia bat ola erakargarria, eta ez dudala bestetan igual olako zerbait probatu, ez, hain agresiboa edo... Eta esan dut, bueno, aukeratxoa emango diogu, Dudleyri. Pantalla hau, zenbat lageatzen den. Lander optimizazioak ze. Eta, bueno, top tierrak hartzen ez ditudala hola hasiera batean, baina Dudley ez da makala, ez? Osa, bosgarrena da, edo lako zerbait. Lagatzen denean palbertxo dirudi guztiz zatoz. Ostadarra ontzian zeharkatuz. Korde eta jarraitu, horiek irakurri daude. Txamponak labirintoan.
Eta berriz hemendi joan behar izatea, Bida, beste ladego bat. Pero esango nuke bai laguntza beharko dela 100 txamponak lortzeko. Aha. Aupa, kainoia prestatuko dizut. Aupa ekaitza. Jaguarriu. Egin salto kainoira, egan egiteko prest. Hemen abil pixkato bat mankeatzen. Zuzelan, ze proiektu darabiltu oraingoan. Bueltaka. Bide batez ezakit hitz egin duzun hitz egin duzun Tasiorekin. Azken aldiko zerbaiten inguruan, ekaitza. Hitz egin ez baduzu, ez dute zertxo esango. Zer Tasiorekin, Josu, Tasio sudupe. Tasio lejos y no sé dónde estás. Haize leunarekin batera. Ez ditut entzun ondo barkatu, Tasio sudupe. Tasio sudupe dakizun orden. Tasio sudupe. Joe bai. Vale. Badakizula. Berekin zeo zer hitz egin duzu azkeneko aldi honetan. Ez dakiz zein den, ez da, haize leunarekin batera. Leuna, no se leun. Hitz egiten badakizu, ez broma da. Zeri buruz, pues ez ditut esango orduan. No te voy a decir. Mozkorra dago hori. Hortun dago eta zuaita. Txampon guztiak hartzen saiatzen ari naiz. Uneren batean nahikoa edukitzeko.
Ez dakit horraro. Ei. Zeat. Hori zen. Ba, esatekorik ez badago, ez dago. Uf. Ei. La una, la dos, la tres. Hor badago bat. Eskerrak hemen Lego pieza hontan gelitzen den. Ai. Ez dut uste hori haize leunarekin batera zen, baina tira. Nola da hori haize leunarekin batera? A leuna, la da... Zer ikusi dauka. Triangelua, marrutxuak. Oiek izango dira, oiek ez. Oiek, amarrutxu. Hori da. Ai. Men zer dago? Ez jun nere gandik. Zuen naiz iristen hortik. Nintzen oroitzen hau gehien lageatzen zenien pantalla zenik. Zuzen ama bedeinkatua. Berriro ere, mankeoa. Zenbat daramat? Nik pentsatzen nuen 2 ordutan pasatuan eukala hau, Bat 22. Easy. Amarrutxu izan dira. Aurrekoan igual, salto egin dezaket? Ui. Hola, bai. A ber, unetxo baten komunea joan eta bueltan Tasio eta Ekaitza guraso izan behar direla, alaxe da. Tasio eta Ekaitza guraso izango dira. Beraien artean, gainera. Nork erdituko duen, ez dakigu. Erdibana, akaso? Nonbait ostadarraren gainean. Nonbait ostadarraren gainean.
nonbait ostadarraren gainean. Banekin beste sexitasunek ondorioak izango zituen alakoa da. Alakoxea da bizitza. Eta zerekin konkretuki ez. No, zergatik ez. Ya estamos. Baina guraso izango naiz. Hori esan da zeneukan? Edo... Esklusiba hemen utzi duzu zorionak, espero. Esklusiba, jaun Andreok, Super Mario Iruditala euskaraz, doble molerren kanalean, zorionak. Zitalkok bazekien. Wow. Zorionak eta mi esker zure konfiantza batik hemen partekatzearren. Zitalkorekin. Horen dut emitiko komentario hiek esatotena. Banekien. Eiderren aurpegia ikusita, Eiderra ez? Banekien aurdun zegoela. No se me escapa ni una. Baina no, Otsaia martxoa, que guai. Super zorionak. Asko kezatute hori da, es un klasiko. Hori izango alda? Josu Kristok berriro salbatu nau. Pentsatut hori izango da, no! Tenga que gaizteta Eider, bai, noski. Después de ver los cojones al toro, bai, beti, klasik. Da oso klasikoa, gainera senyorak. Oso klasiko senyorena. De las señoras, zate dutela, bai, es que aurpegian ikusten nion. Cállate, vieja. Está radiante. Sí, tiene ojos de embarazada. Ya decía yo. Mítica señora, es de una aurrica eduki. Ya decía yo que ya la notaba en cinta. En cinta de vídeo. Y VHS. En cinta. Ez galdu dut. Orain ez dut lortuko. Radiante nuclear. Kontuz Andrelduekin Death Noten barruko monologa dituztela. Holako xa dira, bai. Ez dakit Scooby ezker zer egin behar dudan. Ez dakit Scoobyra ezkerrera den, egia esan, kasu hontan. Ez dakit. Hemen izango alda.
Ia esan ez dakit non den... Espero, berriz gora jun beharko nuke? Barruan ez dago ezer ez, ez? Ezin dut sikiera zera mugitu. Eskerrak hor, minik ematen ez duen. Ai... Nora dijo hori? Inora ere ez. Uf, lageoa. Azkarrago jun, Mercedes. Ze izango da, orgoian dagon... Zera? Hemen izar bat dago. Eta hemen beste bat? Sí, hombre. Ala, ez daukat izar honen memoriarik. Kainoiak inbota garko naiz hor. Horra. Horra, gure olentzero. Eta kainoia non da? Where is the cannon? Kainoia... Kainoia uste dut... Nahastuta ez baldin banago. Zeran dagoela. Hemen ez dago tokitxo bat itzultzeko? Hau mai bada. Ez, hori ezin da ikutu ere egin. Nahi pentsatzen hemen bazagoela tokitxo bat itzultzeko. Akaso hemen? Ezin naiz itzuli? Fede salto bat egin behar dut? Hemendik fede gutxiko salto egin dut. Arunta. Kobabunga. Eskinan jodut azkenean. Vale. Mamma mia! Non baita ostadarraren gainean. Sentitzen dut aspergarria baldima da. Baina... Aladin behin eta berriro ikusi behar dugu. Fabulosa visión. Sentimiento divino. Egan zurekin. Euskaratu eta abestuko dut. VH okitzen zen hauen, bai, eta Gameboyen. Gameboyan ez? Ez txarra zen Gameboyan. Nino VH zen bai. Jasmin, Aladin, Abu, Jafar, eta Sultan. Ez du izenik. Sultan eta papa. Papa, por favor. Orain jakin nina daukat Taziorena jakiteko, nik ere bai. Ziltan!
ez dizut ezer esan, igual sekretua zen. Baina, bueno, beste sekretua atera dugu. Aita izango zaren sekretua. Lo comío por lo servio. Zer pasatzen da Tasiogaz. Dakigu, sekretoren bat. Bideo batez, mandoa horrela biltza erosoa da. Inoiz ez dut Nintendo 64ko mandoa erabili. Mozkor manduegaz. Bai, horrela edukitzea, mandoa horrela edukitzea, niretzako erosoa bada. Hemen ona oso errez iristen zera, botoiak oso onak dira, botoiak joysticka da okerrena. Horrela hartzea erosoa da, noski hau ezin duzu egin. Bueno, akaso bai, baina honekin jokatzea ezinezkoa da. Ez dago jokorik, joko guztia prestatua deola jolasteko, edo badaude karrera joko batzuk, hemen botoi badauka, badaude karrera joko batzuk horrela jolasteko prestatuak, ezkerra baldin mazera, edo dena helakoa, ez? Pues, martxa gora, martxa bera, gauzak aldatu, edo bestela honekin. Galtze dituzu bi hauek, baina tira. Ez dago oso ondo pentsatua, egia esan. Hau hemen egongo balitz, hau hemen eta hau hemen egongo balitz, asko zobe, horrela mando izango balitz. Bino erosoa da. Erosoa iruditzen zait. Arazo handiena hau da joysticka. Joysticka oso luzea da, ez da ikusten, bino, lepo oso luzea dauka, eta mugitzeko atzlodia asko mugitu behar duzu. Eta nola, justo plastiko bat den, ez da gaur egungo plastiko, da plastiko, zurruna, plastiko gogorra. Eta azkenean min ematen du. Denborarekin hor mantentzeak min ematen du. Emakumeak irutitiekin gauza berdin eman dorren, guztiz. Ni bi esku baino ez ditut. Joystick hori oberena da. Joystick hori... Joystick story. Bueno. Ez du hartuko, ez du ikutuko. Uf, bai. Non bai tostadarraren gainean. Orain ea gaitasuna daukadan. Eunda mezortzi, Eunda meretzik inju nahi dut era. Denbora. Bi ordu baino gutxiago egiten baditut. Kapitain General. Oiek hartu behar ditut. Nahita nahi ez, oiek hartu behar ditut. Nahita nahi ez oiek hartu. Eta oiek hartzen ditu denean orduan hasi naiteke beste txampon guztien bila, baina oiek nahita nahi ez hartu behar ditut. Horren zailtasuna sakonera da.
joystickarena edo pantalla zati horrena, esan duzu. Joko horrek arazoak ematen ditu. Jokoarena. Bino sakonera, esan duzu, 3 dimentsiotan sakonera, honen sakonera. Ez da perspektiba, ez da pantaiaren sakonera ondo ulertzen. Ja. Nik uste dut oso bajo dago la kamera. Igual, egon marko luke pixat gorago. Eta gero ertzak ez dira oso ondo nabaritzen. Osa, bere izmen oso bajoa dauka jokoak. Osa, da bi... da bi 40p. Mamma mia! Super mega eskalatua. Eta orduan ez dauka detailerik. Ez da pantailan sako 3 dimentsiotan bai arrazoi. Kamera ere ez da oso inteligentea, pentsa Nintendo 64ko lehenengo 3D jokoa dela, edo lehenengo etarikoa. Eta hemen adibidez kamera egon beharko luke zuzen, baina ez dago. Ez dago argi non zauden, norabide aldatzerakoan kamera gauza raroak egite ditu, bai. Aleno hil naiz, mankeatut asko. TikTok erlojua pantailan, lehenozu etorri baino lehen aritu naizen pantailan, mankeatut asko oso gaixi jolastu dut. Mino gondire, 3 bat hil naizela segido, izan dela konfiantzagatik kamaran. Kamaran konfiantza eduki dut eta erori naiz zulo batetik ez teukala zentzurik hortik erortzea. Jolastu super gaizki, oso gaizki jolastu dut. Bino 3 bat segida egon dira esan dudala ez da nere erroa izan. Bai... 20 eta 13. A ver. Tú, loco. Sasoireko hostiliako jogazue. Bai. Eta gaur egun ere. Eta jokoan eri oso nahi iruditzen zait. Baina, baditu gauza batzuk oso zaharkituak. Adibidez, nere abilezia oso zaharkitua dago. Buelta ematearenak, buelta hori nahi dut gehiagotan. Baina, nahi dudan, buelta animazio hori nahi dut gehiagotan. Baina batzutan, albo batera dijoa. Igual da nere joysticka ez dagoela ganoraz, Mesedez. Hilko nahi. Ama hecho my día. All the monkeys
zen garaia. Oso gaizki. 50 bakarrik, Hor bi galdu ditut, baina tira. Egongo aldira 60 bat hemen. Criminal. Su estilo, su flow, baby, muy criminal. Hemen erori naiz lehen. Birritan. Hemen goian ustuz badagola bat, ez? A ber, loko. Gumbix. Gumbix. Hor ez dago txamponik, ez? Laurogeita hamalau. Eta badakit non dauden behar ditudan besteak. Hartu ez ditudanak. Kriminala izan da nere galera hori. Baina eske, zati hortan ez zeuden gelditzen zitzaizkidanak. Kauen sos! Hemen dozte. Nintendo 94. Hemen zeuden behar nituenak. Eta zenbat aldiz erori naiz hemen. Mila. Eta okerrena da hauek hartuko ditu dela, eta badakizu urdinakin zer gertatuko den, ez? Badakizu urdinak zeinek hartuko dituen, ezta? Inork ez. Hauen sos. Tu! Hecho. Venga, chiquito. 60 eta 3. Nintendo 63. Ui, R hori.
R hori, 60 eta 11. Erotu da berriz. Hau zen, 81 eta behan bat zegoen gehiago. Hemen, 4. Mira, Gumbix. Gumbix. Gumba ez troleatu, Behan perretxikoa. Gumbix. Gutxiagorekin iritsi naiz. Larogei eta 16. Hemen ere, ez zegoen ezerre. Zutondo etxean bat zeuden, eta bidetik. Ai, ama. Uste dut hartzeko erraxenak dena den, hemen bat badago, ez? Hartzeko erraxenak txalupan daudela. Horregongo balira. Hor bi. Jau. Ai, mesedez ez. Un txampon bildu dituzu, Mario. Gazteluko boterea bereganatu, partida gordena duzu, bai. Mirariz enaiz hil. Ja, biderdian imagina. Ba, 180 eta 19. Geratzen zaidana irakurtzeko gora noa, a ber, badagon beste zeo zer. Osa, gelditzen zaidan 20 garrena, hemen azpian dena irakurri nuen, hori irakurrita dago. Hori irakurrita dago. Zer dugu? 53. Señorita honena irakurri dugu. Eta ni uste gora ere igo nintzela eta hemengo guztia irakurri nuela. Baina falta zaizkigu izar zera hauek. Ze iritsi nahi zona izar gehiagirekin orduan zuzenean ireki egiten da. Eta ez daukat...
Hori da, izar gehiekin iritsi naiz, eta ez ditut ezin sartu esaten duten zerak, ezin sartu esaten duten testuak. Orduan egin behar dudana da, jokoa berriro hasi, osea, partida hau gorde, jokoa berriro hasi, eta speedruna egin. Slow run egin. Horrela, ez dut izarrik edukiko, etorri naiteke toki hauetara irakurri ez diatela sartzen utziko, eta 0 star percent, bai, azkenean 16% izango da, ez? 0 star ez dakit egiten, baina hori da izango dena. Eta gelditzen den izarra, 120 izar dira, gelditzen den izarra da Bowserren, esango dut, Bowserren 8 moneta gorriak. Orduan, partida gordetzeko, honi emango diot, reset, bestela partida ez da gordetzen. Eta ez dakit, bada inor zuzeneko egiten, hori izango da. Osea, estrategia oraintxe bertan, estrategia oraintxe bertan hori da. Datorren reki dago. Listo, Mario gaurkoz amaitu dugu. Esan bezala, bihar ez dakit, aukera edukiko dudan egiteko, asteburuan fijo ezetz, ordun edo bihar, edo astelenean, edo lako zeo zer, saiatuko naiz, azkena izango dena egiten. Bai, bino bihar ez dut uste halko dudan. Ta hori, igual datorren astelenean, asteburuan ezingo du, datorren astelenean akaso, azkena. Speedruna, 16 izarrekin, botere izarrekin jokoa pasa, gelditzen zean testu guztiak ikusteko, eta ze orain ezin ditut ikusi, eta 119ko partidara itzuli, 120ak lortu, eta Bowser azken bigarren aldiz akatu. Bata 120 bino izar gutxiagorekin, eta bestea 120 izarrekin ze testua ere ezberdina da. Ta hola, xe, ingo dut oldarraldia gure lagun rekiri, ingo diot. Badakizue, oldarraldia letra larritan. Eta hurrengo arte eskerrik asko hemendik pasatzea gatik. Bai. Eskerrik asko. Eta hurrengo arte. Zorionak ekaitza, bai, animo horrekin. Zaindu Eider, eskuminak Eiderreri. Zaindu dadila, zaindu biak. Eta bagoaz rekiren gana. Aio! Bagoaz. Right now, right now.